Bueno, denbora zen badaukat. Vale, denbora badaukat. Abeatzi litro jarri ditut. Berreta malau, bostez. Zoi bi buelta, buelta bat. Bi buelta, baina kronometroa etua bat. Egiteko denbora ematen dit. Eguraldia ez dio deiratu, temperatura. Baina oskarbi gotean petitzen. Berreta piko ongo diala pista. Hauzko txata isildu egin dez, jendea hitziten azten da batzutan. Lasterketan bat istripua goten danean, osea, bat beste bronka otatzen azten zaio, eta molestatu ditu, konzentratuta. Basoaz. Aber, buelta hon bat egiten dugu. Bueltazten da, isilik naiz, kontzentratzeko. Zeurura noa, ze off-track bat edo kanpoan pistatik gertatzen banaiz. Bueltak ez dit balio eta hori ez den nahi gertatzea. Zordoan buelta gabe geratuko nintzateke. Ze geizki hori ere, Schumacherren ezea. Kurbare ez dut ondo hartu. Haure desastre. Oso buelta txar, klasifikazioa. Arbixak makillatzen detan txikana ondo egin da. Bate berreta mezortzi, bost. Momentuz biharren hau, baina... Zait irutzen biharren erte mamezak, Ba, hauek ez dute hobetuko, 2 minutu egin dutenek ez dute hobetuko. 46 gradu, desente. Bueno, ja jungo naiz... Hau prestatzen... Hortaz, 60ekin hartango naiz.
Bale, eta gero 26 sartu bizkiot. Bale, ja 3. No. Jende pila falta da oraindik buelta amaitzeko. 4. Jende desente 2 minututa pikokin, Eta ez dira, zea txarrak, Ni lehenengo autoa naiz, 6 eta 5 dira, eta 2 minutuko denborakin dabiltza. Beraz, ni buelta txarra indut, baina hau gizu ere txarra indut, Bera. Nola, azterketa aztera da, behiratukot bazpare azkenengo aldiz. 60 litro. Vale. Bez, tipo horrek adibidez izin zan du klasifikatu. Beira, guzti hauek ez dute klasifikatu. O bestela, zea gertatu zaie. One lap to green. Line up on the left side. Pit road is closed. Buelta antzi joaztela, zeat egin dutela. Hau jarri ingoet. Gropilek ez di aldatu beharrik. Vale. Bueno, o bestela hori, zea gertatu zaien. Buelta zijoaztela off-track bat egin dute eta buelta ez diote zeingo. Bueno, lasterketa martxan azten da, ez gaude metan, eta safety carrak entzen danean, hor eskuinan ikusten zuten lau zenbaki duen BMW hori da lehen doana, horrek markatzen du hasiera. Eta bueno, pixka txarra lehenengo kurban kanpo aldetik nagola. Ondo onena da, lehenengo kurban, aguantatzen maet beste kurba desente dauzkatela nire aldeko. Eta posizioa ondo defendatu ezak edala. Vale, ja ustera da. 3. martxa. Beira. Beste ruf bat, kasualitatea. Fran Sánchez hau, Espainiarra izango la pentsatzat. Bai, Espainiako bandera hauka. Kontu ibiltzea hauka eziak egiten hola, gropila berotzeko. Get ready, going green. Bueno, atzeko malaren agertu dago. Bai, malarenan atzetik kriston tartea egin da. Hori blinkeatzen da. Ze beldurra ematen duen. Autoa tola da bilenean, zehozen momentutan zure alboan jarri diteke. Bai, ezke horrela ezin du ibili. Lehenengoa putada hori egin dio, blinkeatzen zikulako. Lehenengo buelta aguantatu dugu. Autoa desente patinatzen du baina hasiera. Eta 3. postua.
Aber aurretik ez naizen despigatzen, ze bi horiek zeuruenik lehenengo postua jokatuko dute. Eta ikusi beharko da ze estrategiak induak zen bakotza ez, zenba gasolinakin, ni gasolina askokin joa. Beraz, aguantatzen badiet eta behar gutxi hauken badin badit juste, abantaian idaukat. Now in third. Eta aurrekoakin aguantatzea hainbeteko garrantzitsua, atzekoa aldeitea. Diferentzia irikiz, hartara podioa pixkanaka zeuratzen dutegia. Kanpoaldea ikutu epizkat eta abisua eman dit autoak. Denbora pixat irazi diot. Ritmo komodo bat aurkitu behar dut. Batere ondoi. Bueno, atzekoai denbora iritzen. Denbora tartek horrezkuinan behan ikustu bila izketzute relatib ikintzen duenean. Dezimata daude, aurreko biak. Biai borroka egitea, nahi ondo etortzen zait, ze denbora galtzen dut eta.
iruditzen zait BMW-a nahi zaiola ez erasotzen. Zebaki erasotzen azizkio nik juntatu mo naizela. Eta ez bau erostan erasotzen posibilitatea dauketela biak iez egiteko nigandik. Tartara posizioa pixkat gehiago aseuratzen. Baina zerbait egon da, zegertuatu naiz. Eta bai, borroka itea duze. Perfecto datorkin nahi. The next car's the leader. Eta ben ja reufoa jarri naiz. Ostrak hori. Eta doblatuak azten dira, 12 segundura. Lehen. They say you cut the course. You'll have to slow down and give up the time gained. Vale, 10 minutu bazeko. Sustuat izan du hor, Ferranek. Aldiz, Jens ematen du nahiko komodo da bere ritmo horretan jarreta.
Eta atzetik jada nahiko abantaia haukau, 12 segundu. Eta Fran desentea da sufritzen. Akatz askoa da egiten azken aldi. Eta 3. bueltan sartu beharko ginateke boxesetan. Gauzak horrela zeitzen da. Eta doblatu aia 8 segundutan. Han ikusten dugu hartzen aurretiko bat. Eurire sustoa mantetak, asuste zuten aharitu zuek. Henin majon aharitu. Bueno, Jens ez da eskapatzen nahi. Fran, más o menos, mantentzen nahi geha, eta pixkat nire baza da behai baino gasolina gehiagokin jutea eta boxesetan irazte. Aprotxatu behar dugu, Fran urduri hongoa, jaioa egin duenatik. The next car's the leader. Bero, Juanmik nola uzten dian pasatzen.
dute ez diten doblatu bat, linkeatzen jartzea. Okay, you're in second. Vale, ondo utzi Car on your ditzatzen. left. Clear on the left. Bueno, 2 segunduta. Lasterketako lider. Gutxenez, komodoan iko arrimo baten. Eta hori garrantzitsua. Momentuz emaitz nahiko naukat, podioan gehatzea emaitz oso ona iruditzen. Eta Fran deskolgatzen ari da, 1,5 segundu ez daukan ere errebufoa. Off-track hori. Kontuz. Xente gatu kurbatean. Momentik kombustible pila bat daukat. Elena sufritzen ari da, nahiko gaizki dabil. Eta aprotxatu berko nuke. La carrera erenare pasada, ja, denboraz. Ai, entzat, segunda nijoala, eta hirugarrengoa nijoan, ni bai ba, kotxak ez zula giratzen. Eta Frani bezala, jens, joan niko, ez dakit, urduri jarri da nozea, akatsak egiten nahi da.
Aizu gizki. Txatetik insultatzen jende alkarri. Inongo berririk ez. Paso, ja ez ditut leture egingo ze ez du merezi entretenitzea hortan. Lasterketan nahiko gauza garrantzitsua daukat hemen. Hortan lepo sufritzen da reu joan jutean. Karga aerodinamikoa galtzen duzu. The best of Tragal. Bueno, 0,8 noa. Eskapa errain dut hor. Eta Franek arazo bat izan du 8 segundura golpera goteko. Ba, bueno, garaipena ja bi pertsonana izango dela. Bi pertsonan artean egongo dela, ematen du. Eta nahi zaiatuko segundua baina oain daun 0,8 baino gutxiago izaten tartea. Beira, lortzen baet eta katza egiten azten bada, ba, bale. Horrein duna bezala. Baina bestela, nire base izango da gasolina estrategia. Gasolina askokin joala. Baina reufan jutan aurreztu iten dut.
segizki. Bueno. Aurretik beste deblatu bat, kontuz. Kurro hartan, ja bigarren aldia da. Abisu ematen ditela autoa. Berak off-track bat eta hor txortze slowdowna izan beharko luke horret, A ver, Jonathan. Ondo apartatzen da. Katzak egiten nahi da, presioa nabaritzen nahi da. Ez diot adelantatuko, zen nahi hobet presioa sartuta katza indezala. Ni aurran jarrita erobeak nahi presioa egiten azteko baina. Bueno, kristala ikusten zuten. Autoen atzitik junda, zezikin haukau. Boxesetako paradan garbitu ingo dute. Horrez, aldo hortatik ondo. Vale, nahiko ondo apartatu da Jonathan hor. Bigarren atez gaizki hartzen dula.
Apuratzen nahi da frenadak gehiagin. Txikanean. Presioa nahi sartzen. Lepoa da sufritzen. Buelta, gasolinari. Ahí, alaxe. Eta iruan sartu gara. Tiponek uste gezki pintatu dula autoa Photoshopak inoz, Ze kolore horiek dia... Bueno, seguru, Defektuki jartzen dituna kontrastea egiteko. Kolazak. Tanteatu hor motora sartuta. Hombre, aukera uzten badit garbia, pasatu ingo jo. Baina arriskatu, zero ingo. Kurban, arkitzen dugu. Bueno, alare ondoa apartatu da. Ezkerrak eman, gutxinez apartatzen saiatu egin da. Eta segi jentzi presioa sartzen, besterik itzai gatzen. Aurreratzea saiatu erba naiz, ze demora geldi badaukat. Geldi aldata gero ingoru. Malo eta 2 minutu faltaia. Lasterkeran bi erenakia egin da. Zait karga aerodinamiko askokin dagoela bera. Ze ez da normala rekta naiz hainbeste rekuperatzea bai, reufo haukat, baina BMW-ak rektan oso ona dira. Eta izugarri errekuperatzen dira. Ia autoan kontrola galdu dut.
Marko dago. Ondo apartatzen den garaia iritsitako. Ja hogei garren buelta. Ja pixkat irikitzen dira boxesetako. Geldialdien. Lehiati jazatean dana. Bai, ezakiat. Bakazo, gasolina zantzeko, berare gehiago gulezke. Zaila BMW-ak asko sobeto frenatzen du. Eta frenada nik ezin dut apuratu. Buelta hauez, urrenkoan, boxez eta sartzen. Ondo aguantatu ditu.
Clear. Car on your left. Still there. Hold your line. Still there. Clear. Ondo defendatzen da. Right side. Stay on the left. Clear on the right. Hor da xente itxi dit. Car on your left. Clear on the left. Car Hostia. on your left. Clear. Gehiei frenatu du hor. Bueno, boxesetara guaz. A ber. That's it. We're out of fuel. Gasolina gastatzen. Zezate. Berez. Ai ama. Berez iristen itzen. Ez ezen daiz iristen. The lead is pitting now. Da behar egon sartzen zen. Boxesetan. Ai. Mira, aurrena, hementxe dago. Ja. Ai. Bueno, atera ingo dira eta lasterketa amaitu ingo dugu, baina... Belta lehena batik ze... Berez, kalkuluen araberaz ahal izan, berdun. Baina... Estimate laps horrek traizionatu egin. Garrera irazi dezakegun gaina bain lepoa initzen presionatzen eta... Ze posiziotan hau, 10garren, bueno, 11garren. Gasolina sartuko jabe. Oso pasatzen da gruakin ekarri bela bezala. A ber ze postutan gaude. Eta bueno, postu batzuk eskalatzea lortzen ditu, berez suposatzen da azkarrago Adibidez, aurreko Duarte Azeredo hau, 2,7 daukaguna, objektiboa da. Amabi, emezazpikin ja deskalifikatu egiten dute, eta horrek Kroazia puta egiztik egiten. Eta amabire gehi egitxo egia. Safety ratingak etxin. A ber, 2,6 hemen. Hemendik buelta batera, toki hortan, ezin batean nagoen, aurrekotak.
Irutze eta aurreko hau flan badala. Eta presio pixka sartzen dioten momentutik berriz adelantatu duten. Duarte Aceredo. Latinoamerikako bat ematen. Oso gaizkira da. Gidatzen. Leno hemen 2,6 joan, eta baina ber. Ba 0,6 más o menos. O 0,7 ba 2 segundu. Errekuberatu ezkut. Itzuli bat. Bere aldetik logikoana da, nahi pasatzen ustea. Baina. Bea baki ni askoz eskarra naizela. Eta beira. Ez dio rentable ertetzen erekin borrokan jardutea, arriskatu. Baki nik adelantuko niala, segunduko biz. Bueltakoz 2 segundu ateratzen dioten momentutik. Bea badaki nik bai ala bai adelantatu ingo dela. Eta nahiz eta gasolina gastatu bederatzigarren, Pentsa, ze ondo eginean gidatzen, denbora aldetik. Bost postu bakarrik galduko ditugula hasierako tokitik. Hasierako tokitik izanat, ertengean posiziotik karreran. Laugarren ertengea, 9. beraz bost momentuz. Aurrekoa, Mike Shafstein hori 15 segundutara doa. Ez zait irutzen errekuperatuko dizkia unik beste denbora. Baina egia esan, bea aurrekoakin borrokan doa. Eta tontoan aiten ibiltzen maia, ba... Ez da izu ezin min daukada gasolina gehatzean. Lasterketa birazi izakeun. Eta etzan hain zaila, porque James baino azkarra hoinen eta gasolinaz berdin giuzen. Ezan presioa segitzen jarraitzea, eta ja bukaeran aporto da segitea. Ja bukara iritsitakoan, adelantatzen zeretzea, baina aporto daz. Zera, hemen tanteatzen nuen pixkat, ezkerretik, eskutik, aber, nola defenditzezan ikusteko, baina... Bueno, itxoin 13 segunduta baino jetxio da, ja, 15-etik. Vale, 13. 6 minutu ordea 3 buelta dira. Bueno, Jensi behin ni joan da. Erdeaz izaten den bezala garaipena en bandeja de plata utzi dio. Erraz dauka irabazteko. Akatzik ez du, nekoa du akatzik ez egitea, eta irabazita dauka. Zeia, hirugarrena oso urruti zegoen, Fran uste zala hirugarrena. Edo ez, geroagotik ikusi Fran etzegoela hirugarren. Hirugarren, Fran Sánchez doa. Ego, ez Morten zijoan, oen bigarren jarri da, ni ez nagolako. Baina, kriston tarte ateako ginean, 30 segundu baino gehiago ateratzen genizkiola hirugarrenari, segur. Hor bigarrena azta jetxi behar. Ongizki naiz manejatzen. Eta bueno, honena egitea jarrera lasai amaitu. Incidente gehiago hori gabe, nekoa egin ditut eta.
buelta bat lehenotik sartu banitzen, nahikoa izan zen. Buelta bat, Baina... Bueno, urrengorako bakit. Lau minutu. Hiru bat itzuli pentsatzat izango jala. Epa, lasai launa. Zarra. Amagoz hemen zazpiatik. Hemen zazpiatik. Beste bi eta kalera noa. Hale, hori gertatzen zaio tipai. Grid ezaten dana ingelesez. Ni adelantatu nahi hori, ni barrotu mantendu naiz, espazio eman diot, eta bera patinatu egin. Ba, Duarte Aceredo horrek postua dirazi du, errealmentu egin diot. Tontoa nahi teatik, nagoan presa kajun berriko. Eta hori seguru bai ez ditela ezaten pasatzeko, leheno ezala. Ezan Nürburgringe da zirkutua, inzidenteak lortzeko zorreza diana. Tonto nahi tealako, ze trompo bat egiten bat diskalifikatu egiten haute. Eta postu bateatik ez du merezi hola ibiltzen. Hona, azkenengo itzulia, bandera txuria. Eta sektorretik nahi ostiako garra izango gala irutzen zait. Hamezte incidente, amagost.
Azkeneko kurbak. Txikan azkena bat izpazeko, Listo, amaiera. Adibidez. Guantxa. Alright, there's the checkered flag. Great job, you did really well. Bueno, hain ikusiko ditugu jaleo guztiak egon dianak, akzidenteak eta.